Ingenieritza eskolak Eibarko Klimaton ekimenaren 5. edizioa hartu du joan den astean. Jardunaldi hauetan, energia arloko ikasketak egiten ari diren ikasleek, etorkizun energetikoari buruzko hausnarketa egiten dute, erakunde publiko eta pribatuen ordezkariekin eta adituekin batera. Klimaton Eibar 2022ak 2 helburu nagusi ezarri zituen. Ukrainiako gerrak energiaren kontsumoan eta merkatuan dituen ondorioak aztertzea eta energia fosilen alternatibak bilatzea. Jon Iraola Eibarko alkateak inaugurazio ekitaldian parte hartu zuen, Enrique Ramos Gipuzkoako Foru Aldundiko obra hidraulikoetako zuzendariarekin eta Patxi Alkorta Gipuzkoako Ingenieritza Eskolako Eibarko koordinatzailearekin batera. Horrela, Klimaton Eibar 2022 Euskal Herriko Unibertsitateari Eibarrekin eta bere eskualdearekin, hau da, hiritarrak, talentu gaztea, enpresak, ikerketa zentruak, instituzioak, konektatzeko aukera ematen dio klima aldaketaren inguruko soluzioaren proposamenen bidean. Erakundeek eta etxeek aurre egin behar diogu erronka horri, zalantzarik gabe ondorio ekonomikoak ere nabaritzen ari baikara, eta horregatik garrantzi berezia hartzen du gure hornidura moduei buruz hausnartzeko beharrak. Zuen implikazioa eta konpromisoa ezinbestekoak dira eta horrelako proiektuak aurrera ateratzeko eta denon artean gizarte jasangarriago baterako bidea egiteko. 5. edizio honetan 6 erronka desberdin aurkeztu ziren lehen sariaren bila. Aldaketa klimatikoaren kontrako borrokarako konponbideak eskaintzen zituen proiektu konpletuena bilatzea zen helburua. Garipena eta lehen sariaren 2.000 euroak eskuratu zituen erronka, komunitate energetiko baten diseinua eta garapena beraberako bizilagunek osatuta izan zen. 2. sari banatu ziren eta bakoitzak 800 euroko dirusaria lortu zuen. Eibarko udalerrian energia komunitatea diseinatzea eta abian jartzea autokontsumo eredurik erabili gabe eta industria astun bat deskarbonizatzeko plana Gipuzkoako lurraldean izan ziren 2 erronka saridun hauek. Gipuzkoa jasangarriagoa, justuagoa eta inklusiboagoa lortzeko erakunde publikoen estrategiak, enpresen eta gune teknologikoen berrikuntza gaitasunarekin eta ikasle gazteen talentuarekin konektatzea lortu du beste behin ere Klimaton Eibar ekimenak.